Hau ere euskal poesiaren parte izango da, etorkitzunean espero ezagun ez. Eta, bueno, askotan aipatu izan da, ez? Euskal poesiaren, euskal literaturako zulo handienetako bat poesia itzulpenak direla, oso gutxi itzuli izan da, azken hamarkadetan, eta gehienetan oso gauza puntualak itzuli izan dira, ez? Hor, segurazki, adibide argigarriena da, literatura unibertsala bilduman, eiziek eta egiten duen horretan, okerrez manaiz ale bakarra dagoela poesiari eskenia. Eta hortik kanpo, esan bezala, puntualki egiten diren itzulpenez aparte, oso gutxi itzuli izan da. Datuak egon gara behiratzen eta gutxi gora bera, 100 bat liburu itzuli dira, orain arte poesia liburuak euskera. Eta, nik uste oso kontzeptu, oso kopuru txikia dela ez den urte guzti hauetan kontuan hartuta.